Lehenengo eta behin, eskerrik asko, 6. sormen beka deialdiko irabazlearen berri emateko antolatu dugun, prentzaurreko honetara etorri zareten komunikabide guztioi. Ume eta familiei zuzendutako edozein disiplinatako edo disiplinen arteko uztarketatik landutako sorkuntza lana sarituko dugu. Horregatik batu gara Sagugan baran. Durangoko azokan hau delako familia giroan etxeko gaztetxoenekin euskara sortutako lanen erakusleio. Orain dela 6 urte jarri genuen martxan sormen beka. Atopia, kai nakai, bainolet, barraka, eukaliptus, literaturan, musikan, ikusentzunezkoan, mundu digitalean eta arte eszenikoetan hasiberriak ziren sortzaileei lagundu diegu. Hasierak, badakizue, gehienetan, zailtasunez beteak izaten dira eta hor egon gara, baina ez bakarrik. Durangoko udala izan da hasieratik gure bidelagun sormen bekan eta eskerrak eman nahi dizkiot urtero 15.000 euroko saria eman alizateko eskaintzen digun laguntzagatik, zelan ez. Eskerrik asko. Eta horretarako Mireia Elkoro Iribe alkateari emango diot hitza. Mireia. Beno atzarratzaldean gozatu ahal izan gendun sormen beka da lehiaketako 5. edizioak emandako fruituarekin. Lan bikaina egin du Jonander Urrestik, eukaliptus lana sortuz, antzerkia eta dantza uztartzen dituen proposamen eszeniko bikaina. Berriz ere zoriontzeko aprobetxatu nahi dut momentu hau. Dakizuenez eta nireak aurrerago aipatu dauenez, Gerediaga elkarteak eta Durangoko udalak elkarrekin sortutako egitasmoaren helburua euskarazko sormen lan bat saritu eta diruz laguntzea da. Guztira 15.000 euroko diru laguntza jasotzen ditu irabazleak eta hoietatik 12.000 euro Durangoko udalak jartzen ditu. Sortzaile hasiberriei gure babesa eskaintzeko sortutako beka honek kultur disiplina bat hartzen du oinarri urtero deialdia egiteko. Nireak aipatu dauz, orain arte sarituak izan diren lanak eta nik nahiko nuke lan hauek apurtzo bat gehitzoa osakondu. Lehenengo urtean literatura lan bati eman zitzaion laguntza. Atopia izena zuen euskarazko lehen rol jokoari hain zuzen ere. Rol jokoa baino gehiago literatur lan koral bat izan zela esango nuke. Ordura arte sarean elkar ezagutzen zen komunitate bat elkartzea lortu zuelako. 2. urtean musikan Iratxe Agilerak irabazi zuen eta orain hain ezaguna dan kai nakai artista sortzeko baliatu zuen emandako laguntza. 3. urtean ikusentzunezko proposamen irabazlea Ipar Euskal Herritik etorri zen, bainolet telesailak umeen ikuspegitik mundu imaginario eta umore absurduan murgildu gintuen. 4. urtean barraka bideojokoari eman zitzaion beka. Eskulan handia izan zuen eta txikitako barraka edo jaigiroan kokatutako mugikorretarako bideojokoa aurkeztu zuen Ibai Aizpuruak. 5. urteko emaitza, lehen aipatu dodan bezala, atzo arratzaldean ezagutu genuen eta ederki gozatu genuen Jonander Urrestiren eukaliptus lanarekin. Ikus dezakezuenez, 5 edizioetako ibilbidea oparoa izan da. Oso lan interesgarriak eta ezberdinak bultzatu ditugu guztiok elkarrekin. Euren sorkuntza prozesuetan laguntzeaz gain, sortzaile moduan hasi egin dira euretako gehienak sormen beka da lehiaketari esker. Eta gaurkoan, edizio honetako irabazlea edo irabazleak jakinarazteko elkartu gara hemen. Eta horretarako Gerediaga elkarteko presidentea den Nerea Mujika daukagu hemen gurekin, eta berari hitza eman aurretik beste behin ere eskerrak eman nahi dizkiot, bai berari eta bai Gerediagako lagun guztiei egiten dozuen lan bikainagatik, bai gure Durangoko azoka antolatzen eta bultzatzen, eta baita kultura sormena bultzatzen urtero. Beraz, eskerrik asko, eta orain bai, goazen edizio honetako irabazlearen izena eta lan ezagutzera. Nerea? Eta orain bai,
ezautu dezagun lan irabazlea. Proiektua dena momentuz, urterolez. Horretarako lauko epaimai taldea osotu dutenen izenean, euretako bat konbidatuko dut Oltzara. Ana Revuelta. On, guztioi. Aurtengo sormen bekako irabazleen berri emango dizuegu. Argizagi animaziozko telesailaren proiektuak irabazi du aurtengo sormen beka. Ihintza Iriarte Apezetxea, Miren berezi hartua Lonbide eta Uxue berezi hartua Lonbideren Marrameau sorkuntza taldeak irabazi du 2023ko sormen beka. Argizagi Zubiak adiskidetasunerantz izeneko animaziozko telesailaren proiektuarekin. Zorionak. Aurtengo deialdia haurren eta familien ikuskizunei begirako sorkuntzan oinarritu da, eta horregatik Sagugan Baran egiten ari gera sari emateko agerraldi hau. Epaimaia ondoko kideek osatu dugu aurten. Amaia Enebut, antzezlea, gaur ezin izan dela gurekin egon. Josu Bergara, sortzaile eta marketing aditua. Martxel Zubia, Berbaro elkarteko kidea eta Sagugan Barako arduraduna, eta ni neu, Ana Revuelta Artaziak hezkuntza artistikorako ekimeneko kidea. Epaimaiaren ustez, euskarak eremu digitalean duen beharrari erantzuten dio egitasmo honek, argizagik. Aurrei zuzendutako kalitatezko edukia plazaratuz. Proiektu transbertsala eta multidisciplinarra da, eta eremu pedagogikoan ekarpena egin dezakela sinisten dugu. Bereziki, azpimarratu nahi dugu, hizkuntzaren eta balioen transmisioan izan dezakeen eragina. Beraz, igo daitezela Ihintza, Miren eta Uxue. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, benetan oso eskertuta gaude, ez genuen espero, benetan, eta ilusio handia egun proiektua da. Esan da, lehenautikan pentsatua genekan, aurrentzako olako proiektu bat edo aurrera eramateaz, azken finean, gure interesak batze ditun proiektu bat da, eta bakoitzan metodologiak edo interesak, Uxue irudigintzan, Miren soinuan, eta nik bikoizketan edo ibiltze gehala, edo guzti zaigula, ilusio handia itegu, hau aurre eramatea, eta mi esker. Argizagi da, 5-6 kapitulo 10 minutu arteko serie bat animaziozkoa esan duen bezala. Eta bertan ikusiko dugu Izei lurtarrak bere abenturak ekai eta nahi estra lurtarrak ezautzeitu nian. Hauek datozela urteak itxita ondian, argizugi batzuk irekitzaituztenean, eta galaxia nola afektatzen horrek, eta pixka eta abentura horiek ikusiko ditugu. Bueno, eta ikusten bezala nahiko urduri gaude, zen ez genuen espero, aurkeztu genunean lan hau. Intzak esan duen bezala, bakoitzak disiplina ezberdinak ikutzen ditugu edo gustoko ditugu. Nik irudigintzan gehiago, Miren soinuan eta Ihintza bikoizketan, baino ez dakagu berezik esperientzia azkenan beka honen funtsa ere hori da, ez da. Astapen horiei bultza ematea, eta guk ere astapen hortan gaude animazio gintzan. Orduan, proiektuaren helburua ere bada, guri eta bikoizketan egongo dian beste gure lankideei edo animazioan egongo dian beste lankideei,
pues, bultzada emateko beste sortzaile, pues, esperimentatuagoekin batea, pues, elkarlan bat sortzea, zortea auki dugu, pues, oain arte, naiz da gazteak izan, hauek ni baino gazteago, baino ezagutu ditugula, pues, ja oso profesionalak dian beste sortzaile batzu, bikoizketan badabiltzanak, edo gidoi gintzan dabiltzanak, eta behaiekin nahiko genuke elkarlan bat sortu, behaiek baien jakintzak guri partekatuz, eta orduan, denon artean proiektu hau aurrera eramanaz, orduan, bueno, pues poztegea eta eskertzen dugu valorazio positibo aukitzea proiektuak, gu oso gogotsu gaude, lehenagotikan ja buruan genuen proiektu hau, edo genuen gogoa bai bikoizketan aritzeko, bai soinu edizioan aritzeko, edo animazioan aritzeko, eta oain bezain urduri jarraituko dugu urte guztian zehar, eta espero emaitza polit bat eskaintzea hurrengo urtean. Oantxe bertan gidoian murgiluta gaude, eta espero dugu hurrengo urtetik aurrera ja gidoiak ja forma eukitzea eta gainotzeko prozesu guztian hastea, así que jungo gea pixkanaka kontatzen zemuz joan sorkuntza prozesua, eskerrik asko. Ulertzen dut, zuek jakina, urduri egotia, hasiera purka jakina. Eta ni personalki ere bai irrikitan nago lehen esan duten bezala, urtebete barru zuen lan interesgarri hori ikusteko. Zelan ez, benetan,